Laudak, bandurriak, sokazko soinutresnak, Euskal Herrian aspaldidanik soinutresna herrikoiak ditugu. Gaur, Nafarroako herriberan gaude, Paltzes herrian. Gurekin, bertako sokataldea edo rondaila. Paltzeseko rondaila 1963an eratu zen, eta geroztik bai herrian eta bai Nafarroako beste zenbait herritan bere musika eskainiz ibili izan da. Euskal Herriko ipar ekialdean Siberoako probintzia aurkitzen da. Eta
bertako soinu tresna ezagunena, xirula daukagu. Xirula bai atabalez lagunduz, edo bai danburiaz lagunduz. Eta gurekin daukagu Siberoko azken edo orain gaur egun xirulari bezala ibiltzen dana, Jean-Michel Betaxagar, eta berarekin ibiltzen den atabala jotzen, Pierre Ager, Gat. Ninusu Pierre Gat, ahanen sortuik martxuan 6, 1994 ernahbeita aspaldian. Ta gazte-gazteti banizen gusta dantzako eta maskadakako. Geo hasinen duzun eta txululatzen, dantza utzin duen. Eta geo berriz tabalatzen. Ninusu Jean-Michel Betaxagar, 1995 sorturik nusu Siberuan, ene erregentak edo maisuak izan dira Kopen Mauletara, Ageret, Pierre Txahuni Ruri, eta Pierre Ager Gat ene Tabalari Laguna. Euskal soinu tresna ezagunena azkeneko denboretan txistua dugu. Bai nekazari eta bai kaletar edo urbano inguruan. Arizkungo Martintoneko bordan Maurizio Elizalde bizi da, Baztango txistularia. Eta nekazari inguruko txistulari muestra egokienetako bat. Maurizio, noiztik, nola, nun
ibilizera txistuarekin. Lehenengo hasiera emango dut. Non sortu nintzen, noiz sortua naiz. Amaiurren, Lizundegiko mendia deitzen den baserri betean sortua naiz. 1915 urtea irailaren 21 sortua izaten naiz. 9 urte gintuela, nituela, aita eta amarekin etorri ginen Martintoneko gorda deitzen den baserria, Arizkungo baserri batera. Geroztik bentsa bizi gera. 10 urtetan hasi nintzen txistuekin pixka nahazten. Aitari eskerrak, arek erakutsiz. 11 urtetan lehenengo aldiz Arizkungo plazan jo izan nuen soinua. Garai batean, herri guztietan, baztango herri guztietan eo gehienetan txistuleria baziren. Baino banaka urtetan, Joanes bezala, akitzuz. Orduen Maurizio Elizalde eta lehengo tamborraria Manuel Jaurenan biek hasi ginen, herriz herri hasi ginen. Eta gero Manuel Jaurena hil zanean Felix sartu zen nerekin. Ni txikitik banuen nire gogoa, atabalari izatekoa. Baina, gure ama eta aite pobreak eixoak eta enitzen atabal baten jabe behin ere izen. Aur denbora, gaztun atabalik gabe. Baina, nik alako gogoa nauken, eta niretako kadirak eta maiek eta denak atabalatzien. txistu kaletarra edo urbanoa ezagutuko dugu. Euskal Herrian, aspaldidanik, herri eta hiri askotan halako txistulariak daude. Eskola edo akademiako txistulariak. Eta hori ezagutu dezagun, gurekin dago gaur Felix Askazu. Mende honen hasieran Gasteizen txistua jotzen hasi zena. Eta berarekin gaurko Gasteizko udal txistu taldea.
beraien medioz ezagutuko dugu Euskal Herriko soinu tresna hau. Felix Askaso 1906 urtean Gasteizen jaio zen. 14 urtekin txistua jotzen hasi zen. Eta 19arekin udal txistu taldean Primitibo Onraita zuzendaria zelarik. Grabazio hontan gaurko Gasteizko udal txistu taldeak pozik parte hartu dugu 45 urte talde honen partaide izan denari laguntzeko. Alboka. Euskal Herriko beste soinu tresna berezia. Orain dela denbora gutxi Gipuzkoan eta Bizkaian albokari asko baziran ere, gaur egun ja gutxi gehiatzen dira zoritxarrez. Gurekin, Leon Bilbao, Arratiako albokaria, arteakoa. Eta aspaldidanik alboka jotzaile eta alboka gilea. Baina albokalariak behar du laguntza, eta hortan panderu jotzailea eta kopla kantatzen Maurizia Alditurriaga, Zeberiokoa. Ni hasi nintzen alboka beten 13 urtegaz, plazan. Hemen eukigindu zen grupo txiki bet, ibiltek ginean behin urkiolara eta behin hemen herri, ifandorri otezin danik albokea, dolan. Den hirik atziozen aitek, telepuntuek, alboka beten. Iten bebai. Ni 12 urtegaz hasi nintzen Zeberioko plazan fandero joten. Naukik izin neuen, bakarrik dakiden hori naukik izin neuen. Da soinulariek, Zeberiokoak, Joakin Goti, Jose Rotaetxe, da Juan Txapel, da gero Beranzio, topen nagoen ementu barrin San Antonio batzutan. Da gero inginean, nobio inginean, da gero bai bilte ginean, handi hortin beti, hor danean. Uino egiten alboka guzterri. Da mate lau, zera, kerizia. Osea, que balindo pagoak,
Balido kanpo korretea bebai izan diakonak, horrepo bai. De badar beste zer batzuk, bintxurre, zato baterako, txur bat zauna da. Oinu adarra preparetan. Albokan sartze boske egiten. Zino azte. Hori dire kaino bera, geutikuz geu, errekabarrenean. Da gane baten doaz, hor gabonilean abenduen. Oseak hilberan, esaten dutzen, menguanti hilberea. Hotzik handienean, gogorra bizi dintezan. Doen egin badirez, albokan sartu, Mini preparo ingo doen, albokia zelan zer dut nan. Dana preparote gero. Pentsenoa, fite bat iten da, zelan fite iten den kargoin, Ez da pasil, gauziarra ez da erreza, Gipuzkoako probintzian, Urola Bailarako Urrestila herrian aurkitzen gera. Gurekin, Antonio Aranaga hauntxa soinujolea eta Miguel Arregi iturbide, panderu jole eta koplaria. Orain, Euskal Soinu Tresna herrikoienen artean berriena aurkeztuko dugu. Gaur egun hain sartua dagoen akordioi diatonikoa, soinu txiki, trikitixa edo infernuko auspoa izenez ezagutzen dena. Hey!
Hemen gaure, Antonio Ontxa eta Iturbide. 1910 bilo jaiotakuek. Gu biogazi ginen, 14 urtetik 15 bitartin erromeietan. Eta oain arte, ibili geha batea eta bestea, eta oain ja zahatu zamartu geha, baina ondik bada hiltze. Orain, Euskal Herriko soinu tresna berezi bat ezagutuko dugu. Txalaparta. Eta txalaparta zer dan jakiteko gurekin daukagu Ramon Goikoetxea. Aspaldidanik, txikietatik txalaparta jotzailea. Berak aurkeztuko